Gaurkoan Arrasateko pintxopotean murgilduko gara gizakiak historian zehar bere buruari egin dion galdera potolenetariko bat erantzuteko. Unibertsitatean ligatzen alda. Eta baiezko izanez gero, zer egin behar da ligatzeko? Arrasate, metro karratuko Mondragon Unibertsitateko ikasle kopuru handiena biltzen duen tokia. Erantzunik aurkitzekotan, hemen izango da. A ber, nik esan behar dauket, lehen urten, aurten baino gehiago ligatzen. Aurten ez da la cosa cruda. Baina, bueno, nik uste denetarik daula, osea... Bueno, berez, nahi bali mazu ligatzen zu, osea, beti dago norbait baiet esango dizuna. Nei, mehan jago rumores, dana pintxopontzen bat atatzean. Horren araberakoa da dana. Beraz, badaukagu gure ikerketa nondik jarraitu. Pintxopoteko maiztasuna faktor determinatzaile alda ligatzeko orduan. Tira, galdetzen jarraituko dugu. Bueno, depende nor, ez? Kasu pertsona, pues, ez, keba, gutxi, oso gutxi. Julen Urtsegik ligatu egin zuen gau horretan bertan. Igual galderia da, zenbat ligatzen da. Zenbat ja beste debate bat da. Eta zenbat? Gitxi. Ez, bino bai, nik uste berez proposatzen bat zualtzula ligatu. Bino igual esatu dutenak euskalduna pixkat lotxatiagoak edo dila, bino nik uste dut berez, bai, ligatzatan. osea, berez jendea badagoela prest dauna eta baino baita kontue ze jende daun prest. Esatez du, bueno. Eta pintxoko nordun asko ateatzena zorte gehiago dauke? Ez, porque ni askotan atetzera eta enaiz, bueno. Orain arte erantzun kontrajarria jaso ditugu, eta pintxopote maiztasunaren tesia apurtu digute. Nondik eutsi ikerketari? Ligatzen alda unibertsitatean. Ikaslek esaten diategatik, Gero komendatu digue batzuk neska horiatan gehiago ligatzeala. Hoize. Ui, niko ezakit. Falazia bat. Baina, si eso, eskoriatza jungo beha, txomin txapela. Azkenean ez daukagu bat ere argi unibertsitatean ligatzen alden dela ez, baina gauza bat argi daukagu. Mondragon Unibertsitateko ikasleek, ligatu edo ez, oso ondo pasatzen dute.